40 urte diktadura, eta beste 40 impunitatea. 80 urte igaro dira tropa frankistek Bilbo garaitu zutenetik, eta Areiltza alkate berriak oiukatu. Hemen ez itunik ez eskerronik, gerra bortitza eta kupidagabea baino. Garaileak eta garaituak ez dago besterik, ala fede. Honi Euskal Herria eta langilerea zuntzitu zituen 40 urte luzetako diktadura gogor eta odoltzuak jarraitu zion. Trantsizioa deiturikoak ez zuen aldaketarik ekarri. Transakzio hutsa izan zen, non frankista buruzagiek autobarkatu ziren monarkia eta Espainia itxiko konstituzioa inposaturik. Hortik aurrera, ezinbesteko bipartidismoari esker, beste 30 urte eta gehiago iraun ditu frankismoarekiko isiltasunak. Sasoia da, ia 100 urte tolerantzia purtzeko eta frankismoaren biktimei ohorea eskaintzeko. Gudan hilak, fusilatuak, emakume bortxatuak, hainbeste eta hainbeste desagertuak, sexuagatik zigortuak, bombardeaketan hil edo eriak, eremu nazismoaren eremuetara eramanak, lapurturiko aurrak, erresistente atxilotuak eta torturatuak, 11.000 biktima, memoriaren legea eta zenbait elkargoetako dekretuak akordatu arren, hori guztiari erantzuna oso berandu etorri da. Gainera, oso motela izan da eta sarritan ambigotasunez eta inkoherentziaz josita. Zerbait osatu da egiaren aldetik, memoriatik, baina erreparazio aldetik ezer gutxi eginda. Eta justiziaren aldetik berriz, hutsaren hurrengo. Horretan dihardute amnistia legea justizia unibertsalaren gainetik jartzen dutenek. Berauek dira baita beren biktimak, baino aitortzen ez dutenak. Hauei ez zaie falta diru laguntzak. Gainerako biktimei berriz aipurik ere opa ez zaien bitartean. Bilbo eta Bizkaian, beste tokietan lez, nahiko simboloki frankista gelditzen da. Derioko mausoleotik kentzera doaz, soldadu garaileen irudiak, baita ere ikusi daitekenez, 1976 arte, kanpaina mesak eta desfile armatuak presiditu dituan Mojuako armarriko arrano imperialista. Baina hartxandan errepublikaren aldeko defentzaileak goraipatzen ditugun bitartean, hor Lauellako aterpean, zutik dirau arro Lauella aterpetik kilometrora utzera altxatuen laureadaz koroaturiko gurutzea, Egirletan, hain zuzen, Santo Domingo gailurrean. Udalak zaitzen duen tontor batean. Egia da, baita, gure erakundeen artean, aldundi eta udaletan, ari dela sortzen halako movimentua ikerketarako bulegoak irekitzen, lekuko epaitegietan kereilak sartzeko, Argentinar kereilaren aldetik. Zerbait da, zein ondo hemen gure hiri eta herrietako lurraldetako epaileek ere bustiko balira, memoria, erreparazio eta justiziaren alde eginaz. Alegindu gaitezen, bide batez, frankismoak kendu zizkigun baloreak berreskuratzen. Hotz, errepublika, herrien askatasuna
eta langileriaren duintasuna. Erresistentzi demokratikoaren premisak ditugu. Ez da nahikoa simbologia garbitzea. Garbitu behar dana da frankismoa eta frankismoaren ondorengo doktrinak. Bitartean ez dugu demokrazia sanoik eukiko. Frankismoarekin amaitu, demokrazia berpiztu. Hori izan like gure lema.